Egunon, bueno, gaurkoa pixkat grazioso. Gaurko egunez duela 20 urte, 2002ko urtarriaren 25ean, igeltsuzko 200 iratxo agertu ziren Gasteizko kaleetan egunak argitu zuenean. Metro erdiko izaki koloredunen bisitak oihartzun handia izan zuen gasteiztarren eta hedabideen artean. Ertzaintzak eta udaltzaingoak dozenaka komisaldegira eraman zituzten. Basoetako iratxoen asanbladak gerora azalduko zuenez, beren magiarekin Gasteizko gaztetxea defendatzera joan ziren Arabako hiriburura, desalojo mehatxuaren aurrean. Ikusi iratxoen azalpen bideoa QR kodea baliatuz. Bega, baldin badukazue egutegia etxean, hemen QR-a ekartzen du, eta hor ikusi daiteke bideoa, eta niko entxe ikusi behar. Hala, aio!